Yei, zer deu, hola, que hace? Iapalek, zer deu hementxe, gari infernu, beste zombien bideo baten, eta kasu honetan, beste estrategia erronda bikain batekin, eta saio hasiko dugu, puebloko mapa transiten, eta bat! Venga, bi! Venga, iru, eta lau! Zaska! Eta bosgarna, magia! Eta erronda pasa dugu, haha! Hola, xe! Hementxe esplikatuko dizue nola azten ezen ni partidetan, hemen pixka bat sufrituz, bigarrengo erronda nortxe, gorri, tomatea bezala, haha, zombi marikatua, hilai. Eta horren gauza, beti ere puntu egin ostean, horren gauza, beti izatudan bezala eta garrantzitsuena joku honetan, titana hartzea da. Hori da, eta jarraian, doble tiro gure kasuan. Oso ondotorreko baitzaigu, doble tirorekin zombiak erresago akatzen baitira, eta hirugarrengoa quick revive. Ordena pinpan batean eginda dago, baina ja ikusten zuezela, seigarrengo errondan negoen. Eta estrategiaren horrengo zatiarekin hasiko nintzen hemen, alegia, quick revive dagoen etxean, iskinean pixka bat akanpatzea. Pixkana puntu gehiago egin, armak lortu, kasu enten emetarrarekin ari nintzen jolazten. Eta hortxe ikusten zuezela, aguantatu egin behar da, hortxe, heldu, zombian nola etortzen dire, pinpan, tipa-tapa-pan, pistoleoa, pixka bat fallatu, pixka bat... Eta... Salto ez, oinik salto ez. Vale, oso ondo hementxe horrendik ere aguantatzen ari gara. Hau da, estrategian horrengo zatia. Horrengo errondetan, hortxe, munizioa ere. Oso ondo etorriko zaigu. Horrengo errondetan hemen aguantatzea da oso erresa. Hemen estrategia pixka alkanperoa da, pixka aspergarria. Baina baita ere segurua balarik gabe gelitzen baldin bagara edo ezin baldin bagu herrikargatu. Salto egiten dugu. Hortxe ikusten zuen bezala, salto egiten dugu eta egingo dugu estrategiaren zatia dela zombiak gure gana ekartzea hortxe, tipa pinpan eta masakrismoa. Ukake, ui, venga, itzak horrika. Aiba, ketxoa, jode, venga, kabun. Pumbazo! Oideketa, hortxe, aliren kabun guztia gatu behar dira rondak igotzen ergionean. Hola, rondak motxagoa ebida eta askoz ere askarrago igoko ditugu. Kasunetan 11. errondara egin dugu salto eta dagoeneko kalila daukagu. Eta mustan izalia ditut, alegia, horrengo arma mejoratua. Hementxe, erronda nola errondani, bai erronda jasi egi, zertan egia. Hementxe, estrategiaren funtsa nola datza, leheno azaldu izan bezala, iskina jartzen gara, zombiak akatzen ditugu etorri bezala, eta denbora baldin badagogu errekargatu egiten dugu, eta ezin baldin badagogu errekargatu, salto egiten dugu, eta estrategia egingo dugu, alegia, sortzi luze hori egitea mapan zehar, ezta? Goratu mapa honetan, zua pixkat oso trolea dala, eta kasu honetan, hemen juntatuko ditugu, bai, hemen bilduko ditugu hartzai gizuan, alde txikian, horrela etorren nintzen, ikusten oraindik ere, 3 perk bakarri ditut, kasu honetan Juggernauta, doble tiro eta quick revive, eta nire laugarrengo perka hori da, estaminapa, eta esango duzu, baina, gari, ez da hobeto, speed kolatzea, azkarre rekargatzeko. Bai, baina nik erabiltzen duen estrategia honetan errekargatzeko denbora soberan dugu. Ez daukagu inungo mugarik errekargatzeko, ez da minutu bat tardatuko denbora soberan izango genuke. Zombia guratzetikan ibilbidea zehar denbora asko erbilko bai ditugu eta beraz ez dugu behar. Nire kasuan estamina pack erabiltzen dut estrategiak, egin behar baldin badut estrategia aldatzeko, bakorrik askarrego egiteko edo denbora gehiago, ezta? Kasuetan askarrego eta denbora gehiago eta bali dio. Eta baita ere multijugolean alegia beste jokarekin jolazteko baldin banintzan, beren gana askarrego joan eta lehenago berpistako, ezta? Bueno, askarrego berpistako, jakese, holako bat. Hemen txikusten estrategiak den, hemen buelta txikiak egiten, kotxearen kontra jartzen gara eta hortxe masakratzen ditugu zombiak. Betiko estrategia da, hemen ikusten duzen bezala, sortzia egiten dugu, berriro ere buelta, zombiak bildu... Txuri! Skubi! Esker! Skubi! Oso no! Gildo! Jo... Aiba, oso no! Eta gure estrategia bastante ziurra da. Ez baldin da inungo lerdokeririk egiten eta nik egiten duela atea egon. Eta zombiak sartzen diren moduan, jota txikizioa eta hortxe mustan izalia, pinpan, egunero gabonetu! Hala, oide dispara fallatu, no? Aiba, pinpan, toma lekazitos. Kaiep, ya está ya, 13. errondan bukaeran gaude. Hortxe, eta beti ere leio hori iztea komeni zaigu. Ui, magia, 14. errondan egin dugu salto. 15. errondan.
Hortxe, itxi dugu, gure estrategiaren parte baita horko lehio hori iztea eta berriro ere izkinen jartzen gara. Kasu honetan oraindik ere kalabera genuen, baina dagoeneko joan zaigu eta ez dugu behar du. Ebentxe, zombien saioten gara, pixka, taka bat, pa. Estrategiaren pegarik nagusiena edo, izango litzateke zombiak pare bat golpe eman eskero eta salto egin eskero hiltzeko aukera dagoela, edo korri jartzeko aukera dago ez, horrekin kontu zibili behar dugu, beraz, hortxe, zombiak gure gana hurbildu ahala, salto egin eta iesi. Eta kasu honetan, estrategiaren bigarren era edo modua adierazten dizuet estamina bat dagoen lekuan biltzearena, ezta? Hasi gara, etxearen barroan egiten estrategia, salto egin dugu, gurekin ekarritugu zombiak eta hementxe biltzen ditugu. Eta biltzen segitzen dugu, ikusten baldin badu ez daukagula irterarik, biltzen segitzen dugu, hortxe ikusten dugu irtera, beraz, paso egiten dugu, eta gure estrategian gisa granada gota, hortxe. Eta, zombiak datzen bezala, masakratu ez, horrela bururoko tiroak egiteko aukera dago, puntu gehiago lortzeko. Gogoratu beti esaten dizuelan bezala, puntu nahikoak edukitzea lurrera botatzen baldin baitu alegia, kaida bat edo faile bat egiten baldin badugu, berriro ere per guztiak erosteko, ez da? Gero, azalduko dizuen moduan. Aiba! Papapapan, taka, magia. Piiiii, aiba! Crawler bat, ta. Pipan. Eta, klaro, estrategia guztiak horiek, orain esan dizuen oso aspergarriak iruditzen baldin ba, zaizkizue, probatu zazue, hau, estamina paren lekoan sartu, eta hortik ezin da atera, eta ikusi zenbat sufritzen den. Nire kasuan hementxe espertoren egiten, tita, zombiak etorri ala burua txikitu, hortxe, ikusten zuelan nondik etortzen diren, nondikan izki, gure sortzikoa egiten dugu, ikusten dugu erresponen nondik etorren, nondik ezin dugu atera, hemendikan, hortxe, ia, oiba, tomate txerria baino gorriago gaude, eta pale, hortek, teknika, ikusten duzu bezala teknika bikaina, depuratua, potra ikaragarria, vamos, nik etxekin nola, eta estek behin, ingoiatela, bi aldiz ingoiat, toma esa! Hortxe, zombiak akatu, eta zuaren gainean saltoka ibili, zuak mina ematen diguela, eta zuetan baldin baga eta zombiak jotzen baldin bagotela areagotu egiten dela gu eragiten diguten mina, eta hori dena, eta hortxe, pipa, etxekin nondik atako ufa, hortikan, justu xamar, apuro, hortxe, hortik izin dut, hormendikan, berriro ere gorrian nago, eta hor zuta, enitzen hil, milagros lurde esegatikan, hortxe, sufritzen, zenbat demoran negan gorriz, kontatu zuek. Zombi bat geldoa, zein zombi geldo bateko, garren rondatik aurrera zombi geldoak ere baditu. Eta hau da gure estrategia infartistikoa, edo bihotza hausteko, emozio gehiago berbaldin bazue, probatu estrategia, estrategia edo zombia biltzeko modu hau, oso divertigarria bai da. Hoi da. Azkena, hortxe. Eta orain, bukaeran, azalduko zuet, fallen bat egiten baldin badugu, kasu honetan, nahi eta hiltzen utziko naiz, edo ez, takizue, ezingo zuen jakin, hortxe, utzi egiten ez disparatzen. Eta ze estrategia egiteko dugun gauzatzeko, ikusten zuen, mustan izan ere, inguru guztian disparago eta lehen zombi guztiak akabatuz, holan denbora gehiago izango dugu, tximinoak botatzeko, oso garrantzitsua tximinoak, herriko mapa honetan, puebloko mapa honetan, eta horrenengo gauza egingo duguna, bat bota, denbora ezberdin behar du ematen, bigarrena hortxe bota, estamina pa erosi, eta garrantzitsuzkoa den beste perka ere ez, kasu honetan, erostera beste botatzen dugu, denbora ezberdin behar dugu ematen, eta hortxe doble tiro erosten dugu, eta honekin, erronda bukaera arte, zombi bat uste baldin badugu, crawler bat, edo partitetu bat, edo puskatutako bat, hortxe, ieste dugu eta listo. Balio izan txezulakon, urrengo arte! Aio! Aiba, arma! Venga! Hostia, enagateatzen!